Atzalde ondanoi eta ongi etorri Astrapala podcasteko 12. saiora. Gaurkoan etxeko girora jo dugu eta Etor Arregi dauko gurekin gonbidatu moruen. Bestiak beste MST mugimendu brasilarran inguruan barriketa litxo bat eukitzeko asmoz. Ongi etorri, Etor. Eskerrik asko, neskak. Saioakin hasteko aurkeztu pixka zure burua, Etor. A ber, arrasate arranaz, jaixutzez, baina, bueno, bizi izan naz leku desberdinetan, orduan leku askotakoa nazela esango nauke, zatik azkenian jente asko esatu, definiru biko zara, arabarra zara, aramoixokua zara, bai, naz aramoixokua zati bat, arrasateko zati bat, baina bizi izan nazen lekuetako zatitxoa, bai. Eta, bueno, zera iso, ikasketak initxuen arrasaten, danak, hasi, pargulitoz, gero ikastolan, Arro, San Francisco Xavier ikastolako ikaslea izategatik, gara haietan. Eta gero, bueno, lanien hasi nintzen eta kooperatiba desberdinetan, ibilinaz lanien. Lehenengo Alekopen, gero Eroskin, gero Ullman, gero Leberrin beste kooperatiba txiki bat, eta azkena mundukideko esperientzia, azkenengo 3 urteak, eta kooperatiba inguruan betik. Aurkezpen potentia. Oin gure programan beti errepikatzen dauen 2 galdera zuretako. Zein da maite dozun soinu bat eta zein gorrotu dozun zarata bat? Maite duten soinu bat, ez zarata, ez? Ero naturako soinuak esango nauke, ez? Soinu naturalak, naturakin lotutakoak. Mendixan zazenian eta ez dozunian entzuten zarata mekanikorik, ez? Zer askotan mendira joate zara eta entzuten dozu hor trafikua eta horako gauzak, ez? Baina leku batzuk berezixak ez dozunak entzuten zaratarik, txorixan zaratak, ero harrekan zaratak, eta nik hori esango nauke. Naturako zarata naturalak, ero doinu naturalak, soinu naturalak, oin udaberrien txoritxuak entzuten die pilo bat, txori klase pilo bat gainera, bakoitza bere kantu berezixakin, eta hori, por ejemplo, da oso poletxa. Ero harreka, ero urjauzi zen zaratak eta duken jarra, oso potentia da hori. Eta gorratu dozun bat? Kontrakua, ez? Por ejemplo, eskabadora handi horreik gaur egungo obra erraldoi horreitan dabitzienak, kriston zaratak inor, naturaz untziketan, hori igual esango nauke holan mingaizen ditzen dagoela belarrira eta begira, bai, ez? Holako zaratak, ez? Eskabadora zaratak obra handixetan. Bueno, poliki hasiko garen gaurko gaira hurbiltzen. Duela 3 urte hegazkina hartu eta itxasoz bestalde Brasilera fanzitzen. Bertan 3 urte egon zare bizitzen, hasiera baten hegoaldeko Rio Grande del Sur estatuan eta gerora iparraldean dauen Ceará estatuan. Zein izan zen Brasilekiko lehenengo inpresioa, eukizinuna? Eta iritzi edo percepzio hori 3 urten ostien aldatu da zela baitz? Bueno, percepzioa hasierakoak lehenengo impactatzen dutzuna da desoreka soziala dagoena, ez? Osea, badakitzu, ez? Brasilen hori dagoela. Eta lehen haue beste herrialde pobrietan eta ibilitzen hau, baina ez ara kostunbratzen, ez? Hortara. Eta orduan lehenengoko zera da desoreka soziala, zelan jente aberatzak alde batetik, eta gero moradores de rua, kalien bizidan jente pila bat, ez? Sao Paulo, por ejemplo, dala, hiriburu bat esaten dana avanzaua, industrializatua, eta abar, eske kalien bizitien milaka pertsona. Osea, kalien eta botata, ez?
hori da impactatzen dut zuen gauzetariko bat, eta horrekin lotuta, claro, gero segurtasuna behar dago, zelan klase sozialain desberdina dien, segurtasuna, ez? Orduan, bani goratzen az, lehenoko txera sartzeko 5 giltza, 5 ate desberdin zabaldu behar nituen. Kanpoko bergia, gero barruko portaleko atia, gero pisoko atia, gero atera sartzeko beste 2 giltza, osea, locura, ez? Orduan, segurtasun asunto hori, eta gauza positiboak, dantza, osea, dantzan momentu da nian, ez? Orduan, hori eta gauza bat, jode, ostras, zelako dantzarako zaletasuna, horretxe gauzak, bueno, gero gauza gehiago bai, ez? Adibidez, zenbat elixa desberdin da zen, elixa honek, presbiterianos, pentekostales eta danak, daz pila bat, auzo bakoitzien pila bat, eta eurito gaixo, ez hori behin impresiona bitzen da. Bueno, horre gauza. Horreko galderia apur bat hortik zoien, galderia zan zelakoa dan Brasildar jendartea apur bat azaldu dozu, baina Euskal Herriko eta Brasilgo gizartean artean alderaketa bat inbierko bazinu, zazpi marratuko zeuke? Nik esango nauke Brasilgo jendea dela jente tranquila. Osea, orokorrian alaia, guztajak musika, dantza, musika oso potenti daukie, bariaua eta beratza. Eta hura die alaiak, tranquilak, lanian be tranquila die. Eta hartzen daue gauza beste filosofia batekin, ez? Osea, guk hemen lanian, zozer espada betetzen, jarri dauen datarako eta helburuak espadi bete, emuten da mundua jausten dara, ez? Eta han, ez da urten, urtengo da, ez? Osea, bai da zerto, ez? Esaten, bai da zerto. Tranquilo, bai da zerto. Orduan, aurako lan hartzen bodo, zu bela zaitu itxezara, ez? Zuzoi amengo txipakin, lortu bio, helburuak eta, ez dakiz zer, ez da gertatzen. Aura tranquildaz, zube tranquildaz. Eta, aipatu dugu aurkezpenian, gaurko gai nagusi xaero MST mugimendua izango dela, hau da, el movimiento de los trabajadores rurales sin tierra. Laburra saltzia zaila izen albadabe, azaldu zeike apurtxo bat zedan mugimendu hori eta zelan sortu zan, zetako? Bale, a ber, movimentua bera sortu zan 1984an. Baina hori baino lehen hau sortu zan Pastoral da Terra. Pastoral da Terra sortu hauien los teólogos de liberación. Teologia de liberación, 80. hamarkadan Elixia banatuta zegoen, osea, eskertiarrak eta eskumakuak. Orduan, eskertiarrak inaubien pauso bat, pobri laguntzeko, nekazari laguntzeko, eta orduan sortu haubien Pastoral da Terra. Hori zen zan, germena hori zen zan. Eta gero hortik ja sortu zan MST, 84an inaubien lehengoko asamblea baten. Eta gero hortik, berehala hasi zen lehengoko okupazioak, lurren okupazioak, Rio Grande do Sulen, lehenengokuak, baina gero Kataian joan ziren estatu desberdinetan ja okupazioak itxan. Orduan, MST-en zera da reforma agraria errekoi bat itxia. Zer gertatu aurreko urteetan, diktadura garaian eta egon ziren reforma agrariak, baina reforma agrariak horrek izan ziren bideratuta latifundistei, hango fazenderuei, makina erraldoiak sartzeko, monokultiboak saltzeko, deforestazioak lotuta, eta orduan txuzein kanpo nekazari pilo bat, lanbarik. Irira joanen behar izan ziela, amalbibir. Orduan, MST-ek hartzen dau ikur bezala lurra, eta lurra izan bidala
nekazarixena, familiena, eta ez beste modelo hori, ez? Eta orduan, hartzen dau, konstituzio barruan dauen artikulu bat esaten dauela. Lur bat, erabili baldin bada, naiz eta jabetza auki, erabili ahal izango da lur hori ekoizteko janarixa. Orduan, hartzen dau erraminta hori eta benga, esplotar. Orduan, identifikatzen dau lurrak, nun ez da zen erabilitza, naiz eta fazenda no seke, pero joate zara ara eta handau esebez. Orduan, okupar, ez? Eta hortan hasi ziren, 84 aurrera. Okupau zabien, eta, bueno, azken urteetan bi okupatzen jarraitu da beste estatu batzutan, gero igual kontakutzuet, Bolsonarion zerakin gatxaua da situazioa, baina, bueno, joan di okupatzen, fazenda pilo bat, eta, klaro, hor, hasierako momentuan, da egoera alegal bat. Orduan, momentu horretan montatzen dauena da akampamentuak. Akampalekuak, eta akampaleku horretan bizidie era prekario batetan, haurak deitzen dugu lona preta, bajo lona preta, osea, plastiko beltzen azpixen, eta holan egoten die igual, 3 urte, 4 urte, batzutan gaixo, osea, era prekario, eta resistencia, lur hoien usufruktua legalki aukitzeko. Zatik, beraien asmoa ez da lur horre, jabetza. Baizik eta lur hori estatuak hartzia, titularidadea, eta haurak aukitzia usufruktua. Claro, prozeso horrek irauten dau urtiak. Eta kasu batzutan, nik ez dut bat, 7 urte egon zila hola. Normalien medixa da 3 urte eta 4 urte, eta ja hori lortzen dauenien ja asentamentuak itzen dituzte. Eta asentamentua itzen dituztenien ja infrastruktura ja potentiak. Itzen daue etxiak, itzen daue eskolak, itzen daue saneamentua, elektrizidadia, Lehen hau, akampamentu garaian azten die lurra kudeatzen, azten die lurra lantzen, azten die animalitxo batzu jarten, eta zer, janen bita. Baina egoten di hor egoera baten bastante prekarioen. Eta gero, asentamentu garaian, infrastruktura jartzen daue. Oinarte azaldutakoakin pixkatez, MST mugimendu soziopolitiko moruan ero deskribiru leike, ze printzipioan baita mobiluten da, eta ze modutara islatzen die printzipio horreik mugimenduan egunerokotasunean? MST da movimentu marxista bada. Osea, hori di marxistak. Gero kuriosua da, zeatik oso erlegiazua die, gaixenak, orokorrien oso erlegiazua die. Baina da movimentu marxista bat. Orduan, beraien jarduera da indignazio baten aurrian reakzio bat. Eta reakzio hori printzipio batzuen baitan, ez? Orduan, zeintzu die printzipio horrek? Agroekologia, igualdad generoen asuntuan, igualdad orientazio sexu orientazioen kasuan, elkartasuna, solidaridad, printzipio horrek daukie. Eta gero, ingurugiroa zainketia, beraientzat oso importantia da, agroekologiakin lotuta, eta, printzipioak horra idi, ez? Eta gero, kontrapuntua, monokultiboai eta latifundixuai, ez? Eta agrotoxikoen politika hain edatua dauena Brasilen, horren kontrako zera, ez? Horren, baloriak horra idi, Eta pixka eta horreko alderakin lotuta,
eta MST mugimendu soziopolitiko moduan ulertuta, esango zeuke brasildarrek politikoki kontzientzia ero konpromiso maila handia daukiela? Brasildarrek orokorrien? Nik esango nauke, nik esango nauke orokorrien Brasildarrak alienauta da zela. Egoera asko eta asko, onartzen dauen egoera eta punto. Eta ikusten dago esilekela inezera eta jazta. Gero jente asko ondako, por ejemplo, Lulak irabazti ero Bolsonaro irabazti, bardi jaki. Osea, apatia ondisa da politikoki. Orokorrien, gero badau militantzia eta badau movimentuak eta badaz, los sin techo, los sin tierra eta badaz movimentu eskartiarrak. Orokorrien jentia bastante pasota, hamen moruan, nik uste dut hori globala dala, lortu da azkenien mundu honetan jentiak epasela politika. Zatek, jentiak lotzen da politika partidi politikoekin. Eta dana politika. Dana politika. Lehen esan duen gauza danak, sostenibilidad, medio ambiente, agroekologia, igualdad de género, osea, hori dana da politika da. Eta lortu du jentia oso apatiko izatea horrekin, ez? Beste kontu bada MST barruan. MST barruan bai da kontzientzia politiko handia landu itzen dagoelako. Landu itzen dagoelako eta hori zain itzen dagoelako hori, ez? Eta, ezin daukatu MST-ek indar eta errekonozimendu handia daukola, izan be, Latinoamerikan baitako mugimendu sozialen artean potentienetako batero bada. Neurrita zifra honeik irudikatzea zaila itxen bajaku be, 23 eta 25 artien estatu, osea, 23 eta 25 estatu desberdineko milioite nekazari ikusatzen daue MST komunidadia. Zein da mugimenduan barne zein kanpo antolaketa eta zelan kudeatzen da antolaketa hori lehen aipatutako printzipio horrekin bat itxeko, ze erresa ez da izango? Bai. Bueno, nik esango nauke Latinoamerikako movimento potentiena da isa zalantza barik. Aipiarte dituzun zifra horrek Holandia gutxo gara. Bera, daz estatu danetan kenduta bat. Dagoela horra Amazonia egoaldian galduta. Kenduta estatu horretan beste danetan daz. Galdera zuhat. Bai, antolaketa, ez? Antolaketa, organo desberdinak, ero... Bai, esplikakutzu eta, alde batetik dauki antolaketa geografiko bat, zatik Brasil osuan daz, orduan, zela antolatzen duzu hori, eta hori da gauza bat oso potentia MST-en dako, ez dala movimiento lokal bat, regional bat, baizik eta du presente Brasil osuan, eta horrek kriston indiarra mutan dutzo. Orduan, dauki organizazio geografiko bat, eta gero sektoreka. Sektoreka organizatzen die, kudeaketa eremuaren arabera. Orduan, sektoreka. Daukia hainbat sektore, adibidez, daukie produzinua eta inguru giroa. Hori da sektore bat. Gaina, kontutan ikusteko, ze importantzia muton dutzi inguru giroa, ez? Dala, produziru bai, elikagia produziru bai, baina inguru giroa kontutan hartuta. Beste sektore bat da genero sektoria. Beste sektore bat da gazterixia. Beste sektore bat da komunikazioa. Beste sektore bat da osasuna. Beste sektore bat da heziketa. Hezkuntza, esaten da? Hezkuntza. Heziketa, bai. Hezkuntza. Eta, gero LGTBI, xiz, ez? Eta batun bat azuko jat, baina horreko lan ipagarri zenak, horrek sektore ezberdinak. Vale. Orduan, sektore guzti horrek lan eitzen daue estatu danetan. Bai? Estatu danetan. Orduan, dau direzio bat estatu bakoitzien sektore
bakoitzerako. Vale. Eta direzio horretan dau emakume bat eta gizonezko bat. Estatu bakoitzien. Gero, estatu barruen, estatuak dian, estado federales, estatuak, 26 estatuak da zenak Brasilen. Gero, estatu bakoitzien daz reginuak, eta reginu bakoitzien daz brigadak. Eta brigadetan daz representantiak de cada uno de los sectores. Eta brigaden azpixen ondion, ja, acercándose a la familia, daz nukleuak. Eta nukleo bat egonek sortuta, 15 familiakin, ero 30 familiakin. Depende, gertutasunaren arabera. Orduan, ja, nukleuetan lantzen die lehen aipatutako sektorien kudeaketa eremuak. Horreik, dauka mino bide bat gorutza eta bestea berutza. Osea, nukleuetan lantzen dana gero doia brigadetara, brigadetatik doia la dirección estadual, eta dirección estadual la dirección nacional. Eta al revés, bestietan tratatzen dana, en kaskada doia berutze feedbacka. Eta orduan, brigadetan daz arduradunak sektore desberdinak, estatuan daz direzio bat zer bakoitzana, sektore bakoitzana, eta horrez gain estatuan dau, dirección estadual deitze utziena, dauela aparte sektorietaz aparte. Dala, emakume bat eta gizonezkoa de bai. Eta gero estatu danetako dirigentiak osatzen daue Dirección Nacional. Bai? Organigrama bat olare... Bai, azkenean horren beste zuge aipatu duzuen horren beste familia. Bai. 10 milioi erdi familia. Kalkulau baku botata 4 pertsona familiako 2 milioi pertsona gabetzen. Bai, zela baitxa aiago biza, bai. Osea, aiago bizara basera eta baseko arazuak eginkiti duiek aiago bideo direzionora. Orduan, holan daukia antolatuta. Eta gero sektore bakoitzian daz frentiak. Osea, por ejemplo, en el sector de producción medio ambiente, lehen hobeto esan dut, produzioa eta ingurugiroa, hor barruan daz frentiak, daukie, frente de agroecología. O sea, vamos a producir, pero agroecología. Daukie, frente de comercialización. Produzio duten dagoen hori, gero saldo envío. Daukie, frente de formación. O sea, forma envío nekazarixak, agroekologiko eran, elikagai osasungarriak sortzeko. Ze frente gaixo daukie? Gero daukie frente juridikua, 5 frente desberdin sektore horretan, eta responsabliak, eta beste sektoriak bai daukie frente desberdinak, osea, da bastante komplejua, baina... Ostras, eta, aipatu dugu, kopuruak oso altuak diela, ze perfil desberdinetako pertsonak topa hogeike bertan, adina, sexua, jatorrisa, ikasketei dago kizonez. Eta aipatu dugu azkenean militantzia dela, baina badau profesionalki hortara dediketan danik. Bai, a ber, galdera desberdinak. Bai. Hor, perfila da danetarik, a ber, geixengua die basarritxarrak, osea, kamponeses, eskolarizazio maila oso bajukua, askok ez dakixi idazten eta irakurtzen. Hori da, perfil orokorra hori da. Eta gero daukie, lidertzan gente oso potentia, osea, profesores de universidad, daukie gente intelektual potentia, osea, MST-ko buru dana
vamos, amengo dozein politiko baino askoz be burutzua bada, ez? Osea, oso zerebrala. Eta jente oso potentia dauki, osea, dakutzu ikasketa, goi mailako ikasketa duen jentiak, horrek zuzendaritzen egoten die normalien, eta, baina, bueno, gero azkenean, errixa da nekazarixa. Eta gero, edadien arabera be asko diferentzia handixa dago, osea, gaztiek ja akzesu auki daue unibertsidadera, o eskolara baintzat, eta eskola izauta daz, eta abar. Hor bai ikusten daz, salto handixa generazio batetik bestera. Osea, asentamentu batera zoiaz, asentamentu hori sortu zaubien gurasuak. Osea, apuro huevo, eta ikasketa maila bajokua, baina kriston greinakin, indarrakin eta konbizinuakin, eta gaztiak jaso daue, eziketa ez. Eta, hor kombinazio interesgarrixa dago, ez, gero kudeatuen bidana. Baina igual desbia egin ez galderatik. Bai, ez, hori xesan, eta gero, militantziaz gain badauen profesionalki hortara dediketan da. Bai. Dau zuzendaritza bat eta dau estruktura bat estatu danetan eta gero nazional mailan Sao Paulon dauela, azken estruktura bat dago hor, tinglau danau kudeatzeko eta koordinatzeko. Eta zeinek finantziatzen dago estruktura hori? Normalien kooperatibak. Osea, azkenien pauso hori, akampamentua, asentamentua egiten daunien, askotan kooperatibak sortzen dago. Entidade juridiko bezala kooperatibak. Da kooperatibak die estruktura ekonomiko potentiena daukina eta hortik lortzen daue diru sarrerak. Eta horrekin, kooperatibak gero finantzatzen daue estruktura. Kooperatiba asko oso ondo da, orduan horrek gaixago aportatzen da, bestatzu jodituta da, da horrek gutxio gero bapez, ez? Baina finantziazio iturri handixena die kooperatibak, eta kooperatiban salmentatik eta tozen etekinak. Eta horre mantentzen dago estruktura. Eta gaztiak be aipatu ditugu, ze parte hartze edo konpromiso maila erakusten daue? Esango zeuke adinak mugimenduakiko interesa baldintzatzen dauela? Eta apur bat gurera etorritxabe, Euskal Herriko gaztiekin alderatzekotan ero, ze azpimarratuko zeuke? Gaztiak, nik ikusio jente oso komprometirua gaztien artean, helduen artean bezala. Hor gertatzen dana da, lehen esan dauna ikasketara auki dauela akzesua gaztiak, gurasuek ezaguna auki. Askotan gertatzen jakiena da, zubitzen zu karrera, veterinaria, ero administración de empresas. Gero tentazioak aukitzen dauela, osea, aukerak aukitzen dauela. Hauren zirkulutik kanpo. Horien zirkulo oso itxixa da, zuzoiez asentamentu batera, eta beste mundu bat da. Beste mundu bat Brasil barruan. Eta horre gaztiak, urten etxendio, joan etxendio, eta aukerak dauzkie haurak ikasi dauena gero partika jartzeko, ez? Zatek, igual zu ikasi duzu veterinaria, eta dakutza aukera zure asentamentuan, zure kooperatiban lana etxeko, dagoelako txarritegi bat. Baina espaldin badau, igual topatzen duzu. Orduan, konpromiso hori jarraitzeko militantzian gazte askon artien badau, eta beste batzuen artien, sin más, oportunidadia topatzen badau beste batzuk eta tentazioa beste gauza batzuk itxeko baitzen dago ez. Eta Euskal Herri xakein alderatuta gazte mailan, zer gertatzen da? Hemen gaztiak orokorrian,
danetari jakutzue. Eta gizartian orokorrian, hemen bailara honetan badauen maila ekonomikoa oso altua da, ez? Dauko akzesua gure danetara. Eta han ez da holan. Eta orduan, gaztia beste modu baten antolatzen dago horren jaixak eta festak eta ezberdina da. Hemen bagazoi ez taberna, ez dakiz zertan, igual junteten die lokal baten jartzen dago horren musikia eta benga bailar, ez? Era asko behixumeo baten biziti orokorrien, movimentuko gaztiak, zaten dut. Gutxu bera. Pentsau dagoekin galdera bat, eta zan, MST-ek ez, hildo edo lan esparru desberdina jorratzen dagoela, eta hori pixka eta saldu duzu. Baina guztako jakun, apur bat azpimarratzea hezkuntzan, lan hildo hori, eta MST-ek zenbateko garrantzia muten zonez formakuntza edo hezkuntza horri, eta apurtxo bat zelan kudeatzen dagoen hori. Lehen zeo zaipatu duzu, baina... Hezkuntza da oinarria horrendako, alde batetik aurra daukie las escuelas do campo, esaten da behenak, asentamentuetan, horren asentamentuetan lortzen daue eskolak aukitxie, horren omuen dako. Gero, erdi mailako eskolak be badauzkie, horrenak, formación profesional, normalien nekazaritzakin lotuta. Gero daukie formazio teknikoa kudeak eta mailan hori ja egualdien, Rio Grande do Sulen, Paraiban eta hor indar geixo daukie igual ekonomiko aldetipe bai, eta hor daukie eskolak aurrenak teknikuak, eta gero dauki konbenizuak unibertsitatiekin. Eta guztietan ezartzen daue formazio politikoa. Horrendako oso importantia da formazio politikoa, kontzientzia politikoa, bizino orokor bat aukitzia danok, jakitzen nundik gatozen, segatik gazen hola, nora goiezen, eta bizio komun hori aukitziai importantzia ondixea emote dutzi horren formazio politikoa emote dutzi kriston importantzia. De hecho, dukie, eskola bat, Florestan Fernandez, hortadadeketan dela, Sao Paulo estatuan dauena. De hecho, hemen arrasateko jentia dau, joan da ara formakuntza hartzera. Zatu naben hemen motil bat eta errepusi guztanen maskarileakin, emeseteko maskarileakin eta guztaja maskarila hori eta barriketan eta bera zegoen egon da Florestan Fernandezen formakuntza hartzen. Eta orduan, formakuntza politikoa oso importantia da horrendako kontzientzia hori lantzeko. Piskatamen ez dana gertatu, kooperatibetan. Emoten dago, formazio politikoa esatia, dala tabu moruen hemen. Eta azkenean gertatzen da, zu gauza desberdin bat itxin bazabitz eta gizartea eraldaketa bat guru duzu itxia, forman biozu jentia. Gainera oso kuriosa, esan duzu, zu bertan egon zitzen jai gertzen zagoela hezkuntza aldetik eta alfabetatzen maila aldetik generazioen artean desberdintasun handi bat, eta ala eta be, da oso aurreratuta esan duzun zentzu horretan, hezkuntza politiko horretan. Hemen alderatuta, oso kuriosa pentsa jat. Bai. Ahora que edozein enkuentroak itxen dituzte pila bat, bai regional mailan, lehen esan duen brigadak eta juntetan dienien, bai estatu mailan eta bai nazional mailan, bilerak mistikak inazten die. Eta mistika mensajeakin, mensaje politikoa da. Ez da politikoa PSOE, PP, no sé qué, es conceptos políticos. Orduan,
oso importantzia handixan dutzi. Azkenien hamen falta izan dana, ez? Amengo kooperatibetan, ez? Ondala 70 urte, kooperatibak sortu ziren eraldatzeko, ez? Gizartea eraldatzeko. Injustizia baten aurrien gizarte hobe bat eta transformatzeko zauen egoera, ez? Injustu hori. Gaur egun esposulantzen ideologia hori eta konsinsatu jentiai zabitzela enpresa desberdin baten, azkenian hori esposu ditzen jentiai berdin izango jako. Kooperatiba baten lanai, ero enpresa kapitalista baten lanai. Azkenian da soldata, jaso eta punto, ez? Eta orduan haurek bai itxen daue lan hori eta oso ondo gainera itxen daue lan hori. Eta aipatu dau Latinoamerikan baitan, hori MST-ek errekonozimentua ondisa daukola, badauko indarrik edo eraginik maila internazional hau baten? Eta badauko lotura edo sarerik, hori beste mugimendu batzukin, beste erakunde batzukin? Eragina, ez dakit ze puntutaraino, gero relazioa beste sare batzukin, adibidez die, Via Campesinako parte die. Orduan hori da sare internazional bat, estatu pilo baten da zenak. Gero itxen dituzte enkuentro internazionalak emakumeak. Gero biheltzen daue brigadak Venezuelara. Ez dauki dirurik, baina, venga, vamos a mandar aquí a no sé cuántas personas a Venezuela a apoyar a Chávez, a Maduro y tal. Ahora gente asko Kuban formazioa hartu dagoena bebai. Gero hemen Euskal Herri mailan bebai da MST-en lagunak, talde bat. Ez da zenbateraino zer, baina... Eta, nik uste dut internazional mailan, igual jente asko ondako ez ezaguna izango da, baina, rekonozirua dala, oso rekonozirua mundu mailan. Eta horak hori daukie, naiz eta pobriek izan lagunduen bio, ez? Aldoen mailan, beste batzuri. Apur bat honekin jarraituta, kuriosua pentsa jaku, priori, europear batek Latinoamerikakiko eukialdagoen pertzepzioa, eta apur bate aipatu lehen be, baina hori herrialdea bera gutxi ez dara eruan hori dagoela. Ez dakit lurralde pobre edo guztiz garatu bako baten iruditza etorri aljakola bati burula lehenengo, ez? Baina oinarte berbain jakuakin pertzepzioa okerra dela be bai estatu leik, ez? Beraz, zu han eta hemen bizi zen zarela kontuan eukitza, zein izango zauki dela orokorrean, Europak Latinoamerikako daukon pertzepzio hori eta kasu honetan Brasilek Europakiko daukona. Hori da nahiko irekisa da, baina... Zu esan duzuna, ez? Hemen dauko percepzioa, horre dio unos desorganizados, unos nagixak, ez da bitzen lan, ez da bitzen gauza ondo, eta horregatik die pobriek, eta ez dakiz zer, ez? Eta realidadia, asuntua da, ez dugula kontutan hartzen historizia, ez? Eta historizia da gu kolonizatzaileak garela. Guk kolonizagoen ditugu horrek herrialdiok. Guk sortu gauen esklabidao, ez? Esklabutza. Indio kriston majaderek isak, deforestazioak, bilorgarrexak, ez? Han ditugunak. Itxen gabitzenak, ez da? Eta itxen gabitzenak, jarraitzen dago itxen. Eta orduan, percepzioa de los europeitos y de la gente rica de las naciones ricas da, horrek ez dakizi lana ondo itxen, ez dakizi zebez eta tal. Eta realidade da hori, eta hango jentiak, batzuk, ikusten gaitxu, miresten gaitxu, aberatzak, guapuak, ez? Robixak eta begi urdinak.
eta aberatza die, eta ez, holan, modu idiliko baten ikusten gaitu, baina badau jente asko esaten dagoen zuek kolonizatzaile batzu zare ez. Gero gisa da bai, esaten dutzuna da, bueno, zure arbazua peixenko ziren zer dizuan ezaz, eta igual ez ara zurisa ez. Igual zurisa zara zure bai. Baina aldatu txejatzu, txipa ikusten duzu benetan kolonizautako herrialde bat dala, eta jarraitzen dauelan orduko ondorio danak, inzien aztakarixak, eta gaur egun be, zuk esan zu moruena, bai, jarraitzen dau, azkenienan norek agintzen dau. Agintzen daue enpresa multinazionalak. Latifundistak, akuiferuak erosten daue, zer da hori, ez? Patentatzen daue landara bat. Landara hori orkua da. Eta edozeinek erabiltzen badu landara hori horren frutua, betidanik konsumira duena, tiene que pasar por caja. Orduan, ez da hilinok esan, joder, ez que haurak die nagixek edo eta gugare ondo itzen dugunak, ez gugare majadero batzuk, eta jarritzen dugu itzen majadere gisa pila bat. Eta hori da, pizkate... Realiadia, haurak batzuk konstiente dira hortaz, da beste batzuk, pues ez, baina gutxu bera hori. Kontuan hartuta Brasilek herrialde moruen daukon dimensioak eta MST mugimenduan barruan be, dauen jente dana, imagina hogeike herrialdean egoera politikoak eta momentuko gobernuak eragin zuzen aukiko dauela MST-en egunerokotasunean, ez? Ze modutara eragin izen dago adibidez Lula egon zaneko langileen alderdiko gobernuak eta ze modutara gaur egungo Bolsonaron gobernu ultraeskuindarrak? Bai, a ber, Lula gauza danak ez itxuen inondo, ez? Baina gauza asko bai. Eta gauza askoen artien da precisamente familia pobrien gaztiei aukera emun eskuntzarako. Nik esatzot, Argentia, karreria indiauena, Lula espazan izan dugu eta bere politikatik izan, ez hau laukiko formazio hori, ez? Gero, priorizau zauen, han oso tipikua da instituzio danetan aukitzia jangelak, ez? Eskoletan etortzia. Eskola, ejertzito, penitenziaria, kartzelak, unibertsitateak, De hecho, jente askon alimentazio basikua hor da, ez da? Hor elikatzen, horren elika euneko 80 hortik elikatzen da. Orduan, bera priorizau zauen, elikagai horreik izatea de ekonomia familiar. Orduan, hor sartzen zen MST eta MST kooperatibak eta familiak, kriston aukeraz zabaldu zutzien, haurak ikustutako elikagaiak hor sartzeko, ez? Orduan, hori oso baliagarria izan zen Lula garaian. Gero baita prozesua akampamentutik asentamentura pasatzeko, Lula garaian askoz beharreza izan zen, ez? De hecho, Bolsonaro garaitik bata besta pasau akampamentutik asentamentura. De hecho, egon die violentzia erabilita desalojuak akampamentu benak, ez? Akampamentuak zaroiezila urtiak akampauta, edia produzitzen, kafia, bestiangua, eta desaloja baina. Jaue violentzia indarra ondixak, ez? Eta, eske Bolsonaroek argi izan zauen bere kampainan, ez?
MST terrorista talde bezala konsideratu bizaguela eta ilegalizatu bizaguela. Osea, hori kanpaina esan zoa, gero ez da burutu hori zatek ez da arraixa. MST moduko movimentu bat ilegalizatzea. De hecho, movimentu badalako. Osea, MST ez da juridikoki esebez. Ez leketzu ilegalizau ez da gora existin duten, da, movimentu bat. Eta orduan, zailtasuna danak jartzen, gero, Lula garaian egon ziren bai laguntzak eta kredituak eta kooperatiben infrastrukturak aurrera atera izateko. Azkenien MST-ko asentamentuetan azten dire lehenko lurra lantzen, ekoizten, ero animalixak lanian, eta gero zaten eta zatek ez du montatzen gu beixak ez nia saltzen egon biharrein, zatek ez dugu gaztai haitzen, eta haitzen dugu latizino bat. Zatek ez dugu haitzen hiltegi bat, guk gadaua saltzen bili biharrian beste batei, ez hiltegi bat haitzen dugu, eta hori ez, agroindustria sortzen. Eta hor biozu infrastrukturak, eta biozu dirua, eta hor Lula garaian asko lagundu zen hortarako. Alde horretatik, gaur egun hori dana blokeatu dau. Nazional mailan, gero estatuetan auren rekursua daukie bai, eta iparrekialdeko estatu baixenak petena dion. Eta horrek jarraitzen dago laguntzen infrastruktura mailan eta hola, baina aldaketa handixa. Bueno, Bolsonaro aipatu dugunez, gero, eta egisa da dano gazela apur bat COVID-19 inguruko kontuak entzuteak nekatuta, baina interesgarritza iruditu jaku begirada perspektibia apur bat zabaltzea, zelan bizi da Brasilek pandemia egoeria eta eraberian pandemiak berak zelan eragintzo MST-ei? Bueno, nik uste dut hor joku politiko bat dagoela, pandemian inguruan. Bolsonaro zelan hartu dagoen pandemian asuntua eta zelan dagoen kudeatzen kontutan hartuta, eskarreko partiduak zaukin oso zamor, zelan atakau Bolsonaro hori. Nik de todas formas nire iritsixea da pandemian asuntua dela problema bat gaixa. Daz problema pilo bat. Munduan eta Brasilen bebai eta asko. Droga problemak, daz bortxakota problemak, daz injustizia sozial problemak, daz gauza pilo bat, deforestazio problema. Eta gaur egun tapatzen da pandemiak egin, orduan muten dau, dala problema bakarra. Orduan, hori alde batetik, eta zelan afektetan dau MST-eri, alde batetik ezin elkartu, ez? Eta MST oso asamblearioa da. Osea, lehen komentatu dauken estrukturan, zenbat bilera itzen dagoen, zenbat topaketa itzen dagoen, nukleo mailan, brigada mailan, estado mailan, nazional mailan. Eta itzen dagoen, internetez eta horre bidez, ez? Eta hori problema bada. Azkenien, harremanetarako eta harremanak aurkitzeko gauza batzuk bai inliketzu pantalla baten aurrian, baina beste gauza batzuk ez. Lehen esan ditugun mistikak eta horrek hain importanti dena jentie bilduta, eskutik batuta, ez dakiz ez, espozitzen horre gauzak, hau duitzen duzu azkenien. Eta gero, hortaz aparte, pandemia bai dabe eragiten, proiektuak atzeratzen. Bai agroindustria proiektuak, beste proiektu batzuk, azkenian
moteltzen doia, dana, dinamika dana, eta, bueno, hortan eragina doko. Eta... Bueno, eta aguro esaten da 3 urte Brasilen, baina imaginetan dugu, maila personalian be eraldaketa handixa izen dala zuretako. Ze mundotzu Brasilek, edo ze mundotzu Brasildarrek? Ze munduzten... Bueno, nik ikasi egin dut asko, ez? Batez behin MST-en gandik asko ikasi dut. Zelandazen organizata, ez kuriosu da, segu joaten gara laguntzen kudeaketan, eta gisa da, gauza askotan lagundu itzen duzula, baina gero ikusten duzu horren kapaziadia daukina antolatzeko, eta potentia da, ez? Orduan, Zelandazen estruktura eta hori niretako behikaz bide bat izen da. Gero, por ejemplo, agroekologian zertifikazioa aurra daukie zertifikazio partizipatibua. Osea, ez estatu danetan, baina aurak horren pausuak emusabien lehenko Rio Grande do Sulenan lortu zauen aurra zertifikadoriak izatea eta zelan zertifikau era parte hartzian. Osea, jontetan gara lehen esan dugu nukleo horreitan eta gure artian ingo biztoria edo zelan da, auditoria. Gure artian. Ez du beste bat kanpotik ona ekarriko esateko ondo gabitzen. Claro, ondo enbiozu. Gauzak. Osea, akta jaso biozu, papapo, ondo enbiozu gozak. Baina da, parte hartzailea, ez? Eta hori dauki, hori da oso potentia. Orduan, ez dakit, ikasi indot. Eta gero ikasi dut, nik uste dut gauza bat importantia, era xumeu baten bizitzen, ez? Osea, ziltata tonteria, hemen tontok isa asko doko askotan, bio, eta bio gauzak, materiala, ez? Eta hori bai ikasiotan, asko gutxiokin bizilek ez. Bueno, eta ja saioakin bukatzeko, gonbidatu da nahi zabaltzen zau gomendiotxo bat itxeko aukera. Badaukotzen zulia izose gomendatzeko zenleik edo zer, idazle bat, liburu bat, musika, Brasilgo esperientzaren bat, bertako goren bat. Da, igual idea bat. Da, importantzia gaixe mutia izanari aukitzia ere baino. Osea, lehen esan dakuekin lotuta, pues nire esperientzia Brasilen reforzatu duz hori, ez? Osea, ez da lehen importantia aukitzia, baizik eta izatiari. Eta, askotan, erosten dugu gauzak eta momentuko zoriontasunan bila, ez? Erosten dugu gona bat, ero fraka bat, ero bizikleta bat, kotxe bat, eta momentu horretan, zelako pozik. Hori pasetan da, eta, ostara ben neurotikos. Pues, pizkat hori, ez? Era xume hauen bizitzeko konbidapen bat eman gaun hauen jende da nahi. Eta disfrutatzeko gauza sinpietaz, ez? Askotan ez dozu bier joan ez dakin noraino, askotan estresa utxizaraan, gero erogondo pasetan dozu, baina volteta zara eta voltatzen zarenien depremiut izazeatik ja pasau da, eta bueno, zoramen horretan, ez? Orduan, hori gonbidapen hori, bueno, importantzia gehiago mutia izanari aukitziari baino. Bueno, esaldi boroi honekin, bukaera mongotza saioai, eskerrik asko berriro etor, gaur gurekin egotearren. Hori, eskerrik asko. Eta horixe, zuri bentzule, beste bat arte. Hori da, horrengara arte.